Bueno, Joseba, pasau daia zinemalditz eta hori guzti hori, sentitzen dozu ja pasau beharrekuen? Bueno, pasau beharrekoa ez. Arregia da, zurrunbilo handina pasa da, ja zazpiaste pasaie. Urriako izan zen, handiaren estrenaldia, baina guia atzetik, ja telenotik ja gentozen, zinemalditik. Bai. Hoi iraia bukaeran izan zen. Eta nik uste horra zizala, benetan, pixkanaka, alimentatzen bezala handiaren zen mitoa. Mitoa. Ja, nek ordatzen az, zinemaldia horretik bazkalduen gendula. Bueno, zinemaldia ja zita, eguen? Bai, hor negunen. Sotano sinistro horretan. Elkarrizketetan zerrezan, protokoloa. Joseba Ondo Porta. Bai. Hala izan zen, bai, ezakit. Igual Jon Aitorrek eta, bueno, beste produktorek ezautze gehituzte, baina zain beste. Claro, holako eskaparaten baten aurren ez, nola konportatu. Protokoloa nola mantendu, importante izatea zer esan, edo nola esan zer egin. Eta egia esan, azkari, kurioso izan zen, nola enfokatu behar genuen zinemaldia. Eta egia esan, behin ja sartuta zinemaldin, ez zula inolako sorpresaik harrapatzen. Emateu A kategoriako zinemaldi batek beharko lukela sekulako protokoloa, sekulako gauzak, eta gero bat gehiago. Ez, egia da. Niak ordatzen az, egun hori super mitifikaute neukan ni behintzat, eta banekin zer zetorren, baina gero, azkenien doi egune aurrera, eta iten duzuz ez dakiz zenbat elkarrizketa, fotokola ez dakiz zer, eta gero pasatzen da eguna, eta nik, oraindik pelikula eman aurretik, neukan sensazio esan, lan egun oso potente bat, asko edan gendule, asko jan gendule. Batzuk. Bai, zuketanik inundik inora ez. Eta ez dakit pasatzen juntzien gauzak, eta esaten nuen, baina ez gau da gaur tokatzen dana, ez? Ni geroia nervioso jarri nintzen estreinaldian. Kotxien erun gintuzten nien ja kursal erutz eta genti hor, akordatzen az ni pasau gintzela alfombra gorritik kriston velocidadien, hain nervioso nenguen. Urduritasuna ez da, niretzat gehiago da inkomodidadea, ez? Ez zula aurkitzen zure tokia. Zer egiten dit, Maria Kristine hemendik 1 metrota dau eta kotxen honea etortzen, ez? Zer egiten dik honea, kotxen etortzen. Urduritasuna ez da, baina bai, egia esan ez dira oso momentu atseginak eta zuk aurrera egintzen duen bezala nire enun, nire tokia. Kuadriakoekin selfie bat atzen duen. Bai, selfie bat atea beharra zegoen, alfombra gorri. Kuadriako eri. Baina bai. Gero pelikula ikusi gendun azkenien. Zor zalantza bagin euskan, pelikula ikusi ala ez hainbeste jentekin estreinaldi egunien. Haundik, zalantza haundik eta bat ez niz gustatzen jendekin ikusten. Ez nahi pelikula ikusi jendearekin. Baina, ezakit zergatik, agian igual guk ja 3 aste aurretik ikusi genuen pelikula, banekin pelikula hona zala, harrera hona eukiko zura banekin, eta igual seguridade horrekin animatu nintzen jendearekin ikustea. Eta ez urdurien nintzen jarri, proiekzion, zaude ez oso pendiente ez, jendek zer egiten nahi den, zer egin, edo bat komune altxatzea ez eta pentsatzezu badoa laretotik eta oi badoa! Indignau egin da. Indignatu egin da eta ez, ikustezu, handik 2 minutua berriro datorrela ez, baina horrelako gauzetan fijatzezea. Baina ez oso politxea, proiekzio politxe intensoa. Nik uste zer ikusi daukala ere bai gu posi gauzela egindako lanakin. Ni behintzat, zema bider esan duten, oin jenti etortzen jakunien esatera, zorionak, pelikula asko guztabiate, eta esaten dut bai, eta ezkeun hartzen dut gainera beste proiektu batzuk egin batzutan igual kostatzen jatzu esatik, bai, badaukaz bere gauzak, baina niri handiakin pasatzen jatena da, gero jentiri guztoko jakola ez, baina niri, aktore moduan, eta hainbeste kostabiakun proiektu bat izan da, hain posik nau, egindako lanakin eta pelikula mota honekin, esaten dozti ni hain arro egoten naz, unkitzen nagoela, esati, hosti, hain dugu, guk lana hau eta lan ederra da, orduan oin bueltan jasotzen gabizen kumplidu horrek ni behintzat oso gustoran nabil jasotzen, ez dakit. Ja, eta zure kasun, hasi berria etzea, ez? Baina esatet,
eta zure herrin oso ezaguna zea, baina arrasate baten ia handia, ez? 252, zure makillajea eta zure jazkera eta etzan eneko sagardoi, ez da asko berizten, hori zuk igarrizu, ez? Edo nola ematezu zurea ez den herri baten ibiltzea kalen, jendea fijatzea, konturatzea? Kuriosu da, ze Nikolan esperientzia holan mediatikoki neukan izan zen, Goenkalen egon nintzenien, eta orduan herri euskaldun txikietan azpeiti baten zan zorakeri bat. Goenkaleko turkue, eta hain pasetan jatena da, hirietan ere, atzo bertan Bilbon egin duen emanaldia, eta kaletik nenbilen, eta jentie gelditzen jatzu begira. Eta hor bai igartzen dut igual, handia moduko pelikula batek eukin aldauen impactua, ez da? Hainbeste jentek ikusi hauena, eta mediatikoki ere bomba bat izan dela. Orduan, bai esango nuke kalien gelditzen, begira gelditzen diela, eta nire arpegi askoz ere ezaguna behin dela, bai, naiz eta makillaje guzti hori erun, eta seguru horregaitik batzuk ez diela konturatzen, ez? Nire mesederako, nik nahiago. Zuk igartzen duzu, Tolosan, zu altzotik urbil bizita oraindik eta ezaguna izan bazinen ja, eta hori ja, suposatzen da, izan dela, remati, ez? Baina ez bentsa zer berezik gantzen mandetenik, ez bintzat herrin. Ez bintzat, Tolosan aurrekontze altzon egon nintzen erraketan jolasten fronten izen, eta nire egunerokotasunen, zete zer antzeman. Egia da jende hurbiltzen zaizula, hurbildu bai. Ikusiet pelikula, ezakit zer, asko gustatu zait, oso lan hona egin duzu ez, zurea, zuko hain arte egindako beste zozer erakutsi zu, ezakit zer, horrelako gauzak asko esateizkizue. Baina eske hori hain justu ere, nik jente askori entzun dutzen niri esan da, ez? Lehenguen ezagutzen dugun zuzendari batik esan duzten. Ostia, ikusi nabeen pelikuli eta ondo, oso polita, argazki, aktoriek, baina flipau nuen Josebakin, eta behin baina behiotan esan duzku batera gongaren. Zeinek esan duzten gero esan duzten. Baina guztako iatzu. Eta esaten duztien, klaro, goituta gauz Joseba Usiabiaga ikustera papel baten, komedia papel baten, zuk 11 urte zen duzen Goenkalen. Eta personaje oso gainera nabarmen batekin ez, kodigo baten sartuta. Eta antzerkin egin dudan dena ere bai, komedia izan da. Eta orduan esaten duzten, joder, harritu naz Joseba ikusita, kodigo horretan, nik uste jente hau dela igual pikadero ikusi ez dauen, ere? Pikadero nematen zen ere oso kolore antzerakoa, eta nik uste dut bai harritzen dela jente, eta zure aldetik ere bai izan dela apustu bat, eta suposatzen dut beldurra edo zalantza ere sortzen dutzun pauso bat igual izan zala, ez? Bai. Beldurra baino, niko hain dela 2 urte ikusi nuen, beste role eta beste fazeta batzuk ere jokan itzazkela. Beldurra da, jendek sinistuko ikusle bezala, oain arte bat, komedia arlo nibilean bat, sinesgarri izan daiteken beste arlo batzuetan, eta ematen dunez, sinesgarria da. Eta nik zurekin hasieran ere itziten duna, sinesgarri izango otea arraldoia handia, bai, sinesgarri izan da erabat. Eta nire kasun eta nire burukin, sinesgarria izangoa nire papera horrelako arlo baten, ematen dunez, bai. Baina nik uste, eta ja pixat aktore mundun sartzen bagea, hori nik uste, zuzendaritza lana dala batipatzen. Nik uste, aktoreok, baita ere komedia ingurun ibiltzen diren aktore askok, eta drama ingurun ibiltzen diren aktore askok komedia egin dezaketela, eta alrebes. Eta nik uste zuzendaritza on batekin, nik uste iaia aktore orori atera daitekela bere arlo ezberdinetan lan egiteko aukera. Zakit nola ikustezun? Bai, duda barik. Nire kasua adibidez alrebes da, ez? Badakizu, nik komediarik ez totein. Ingozu, itezu. Bai, aurrekoen eriotza dikoitzan ere nik uste ez dela komedia apostu bat, esaten komedia da, baina igual situazioek edo tonuek bai ematen dutula komedia hori, ez? Edo errementari baten, deabruan papela indot, baina esaten dozti, nik oraindik ez dut ikusi, baina deabruak grazia egiten da, orduan igual komedia indot konturatu barik. Baina bai, gero nik horre beti entzun izan da, ez da, oso komedia gile honak dienak, drama ere oso ondo egiten da biela, ez da, adibide moduan daukaguz Carmen Matxi bat edo Javier Gutierrez bat, komediaren maistrak diela, eta gero draman esaten duzula, joder! Eta gero ere bai, apur bat paraleloki, pasatzen jat ere bai, formatu aldaketan, antzerkitik zinera edo telebistara, batez ere zinera, doizen aktorien gan fijatzen azenien, ezta?
zuk egin zen 11 urte telebistan, gitxi gora bera, eta antzerki pilo bat. Bai. Ez tozu igartzen aldaketa kodigo aldetik zen, adibidez bai, antzerkian, hasi telebistan hasi nintzen arren urte bete, gero antzerki pilo bat egin aben, eta errepente zinerako saltuen, nik enaben horren besteraino igarri ere esaten da bien hori de gauzak txikitu, ez teatralizatu, bai baneukala hezkuntza teatral bat esan daigun, baina gero enaben igual horren besteko moldaketa inbierri zen zinera ohitu alizateko, ez bai begirarak eta gauza horrek, baina bestela barruko bidaia oso antzerako egiten jaten. Ez dakit zuri horren zukurte asko zere gehiago indozuz kamara urrien eta antzerkian. Ez dakit gero zinerako pausu horretan, igarri dozun zure burua bortxatu beharra momentu batzutan. Bai, egia esan bai, ze oain arte, telebistan eta antzerkin egin dudana, dana oso gestualki egindako lanak ziren, ahotsa asko proiektatzen, komediak eskatzen duen bezala, eta zinen lana egiten hasi nintzenen, hain komedidua ikusten duen dena, esan hau ez da horrela, nik uste hau ez dala bide ontatik joan behar. Eta gero ikustezu ez ez? Baiet, hortatik joan behar duela eta esatet. Igual, gaizki pentsatzen zeona eta irudi batzukena zinetaz okerra ni naiz. Zaten, nik uste nuen zinea izango zela iaia telebista, zinera eraman da, pantaila ondira, gauzak mimo handiz egindakoa, baina kodigo antzekoetan. Baina ez dauke zer ikusirik kodigoak, askoz ere komedikoa da, eta edozein gestu zinen ja emateuia hiperaktuazioa dela, eta telebistan aldiz alrebes. Hiperaktuazioa egitezu, baina batzutan oraindik gehiago eskatu edo nahikoa da. Gero nik uste dut ere bai, zer ikusi handia daukala zeinak zuzentzen zaituen. Zure kasuan Ben Sarrok batek, edo gure kasuan Jon Garaino eta Aitor Arregik edo Moriarty Tarrik zuzentzen da biren mota, rodajiolan izan zen ere bai, zelan lotzen gintuzten, esaldi bakoitzaren tonua ondo neurtuta, hitz bakoitzana eta gestualidade aldetik eta giro aldetik eta sandana, hain txikia, hain zaindua. Nik bainokan sensazio egun batzutan, juten nintzen etxera, esaten gaur, ezke uste dut ez dutela transmitidu ezer. Sentitzen nintzen hain gauza txikiak egiten hain, gero pantailan ikusi dut, esan dut, bai. Eta izan zen konfiantza ariketa bat eurekiko, zenik enuken ere perspektiba hori, jakitziena zer egiten nenbilen egunerokotasunean. Orduen bai izan zen sorpresa, esaten, eta gauza hain txiki honek gero holan ikusten di, orduan niretzat bai izan da ikasketa handi batera Aitor eta Jonekin lan eitie zentzu horretan, lenguaje hori ulertzen. Ez dakizu, harritu zaituen horrek, ala aurretik Ben Sarrokekin indako lanaren pareku esan? Bai, parekoa zan, baina harritu zian aurreko lanan, eta aurreko lanan Benek eta benen laguntzaileek, Ander Fernandezek, egunero esate ziaten, la palabra menos es más. ¿Qué menos es más? Zea izate esaten. Que nik inbehar dut iaia ezer eta asko transmititu, eta, imposiblea da. Eta nik esaldi erabatera botatzen zegoen, ez? Zer gertatzen zaizu, eta jetxi zer. Ez intensidadea. Zer gertatzen zaizu? Jetxi gehiago. Nola jetxi gehiago? Jetxi gehiago noaino. Azkenen, zer gertatzen zaizu? Ona. Ez da, hoi ona. Hoi ez da ona. Zu hor sartze zinen, ze desberdin konzentratzen ginen, zu hor sartze zinen jokura, baina zer nahi dozu, ze zabizi esaten. Eta gero egia da, azkenen eurentzat ona zana, batzutan guretzat izan dezala, hau montau egozue. Eta izate zala ridikulu, ez? Akordatzen ez bai, oin berbetan
Zegu eskinen ezagutzen. Bueno, ezautze ginen, Durangoko azoka baten elkarra afaldu genuen. Hori oso kurioso izen zen. Patxo eta Mikel Martínez ekin elkarra afaldu genuen. Baina hori izen zen ja kastinetan geundela, aurreko urten. Urtebete lehenago. Aurreko urten. Baina behitu zelako kasualidade, egia da, afaldu gendula. Zuangoa zea, eta ni juntzen antzerki maratoi horta. Zure bakarrizketa egitea. Eta gero batera afaldu gendun. Patxo eta Mikelekin, eta gero behitu urtebeteran geunden. Niak ordatzen az, oraindik casting garaian ere bai zelan zuk pasau bostezunen Tolosako euskerara itzulita testua, ez da jakin barik oraindik, de hecho oraindik papel berdinerako geundela, ez? Probak egiten, hori oso polita izan zen. Bai, baina esan nahi dutena da, gero rodajera behin heldu eta apur bat ezagutu ginen, eta nahien arteko harreman hori ere sakondu den apur bat. Baina gero zen modu desberdinak lan egiteko, ez da? Era bat. Jo, ni akordatzen ez, nun geunden peisaman, geundela biok aurikularrekin, eta de repente ikusten zaitut dantzan, eta ez da gizan sekuentzia oso dramatiko bat. Dantzan, eta ni batxata bat igual hainitzen aitzen. Batxata bat! Eta ni hor super transcendental nire musika orkestal egin, eta de repente zu batxata bat. Osa, nik ezin hemen sinistu, eta gero, kurioso ez, gero pantailan ikusten gaituzu, eta nik uste dut oso kontraste politak bilatu dugu zela, eta zuzendariek ere bai, ez? Baina ze bide desberdinetatik? Bai, aktore askok erabiltzeu bide bat, batzuk, zure kasun asko erabiltzezu, eta guztia ez fisikoa, fisiko asko bilatu, eta ero testue, eta ero aktore askok behar deu seguridadea testuarekin, beharrezkoa behar deu, eta gero hortik pixkanaka, eta hortik pixkanaka, pertsonajea eraiki. Eta zenbat denbora zer? Zenbat denbora, eske horrek arreta ditu osten pilo bat. Zuk testua ikasita, baina zure dialogoek eta nire batzuk ere bai, zenbat denbora lehen dago? A ber, hori da igual desberdintasun eske bakoitzak bere bertutek aprobetxatu behar ditu. Guaten naiz, libuskak zeuzkela, 152 horri alde, 152 horri aldeko totxozoa. Eta nik uste bi atxaldetan ikasi nuela osoa. Bi atxaldetan, itxen jarri, eta ikasi nuela osoa, bai nirea, eta bai besteen replika batzuk ere ikastituzu. Eta hori, gotzen, testu eman ziguten bi hilabete leheno, eta nik hilabete terdi leheno, ensaio eta ezer gabe joaten nintzen. Egia da gero biden, gauza asko aldatzen ziala, eta apuntatu egiten ditula. Baina, norbeak behar du seguridadea zozergan, eta nik testuaren gan hartzet. Eta gero hortik eraikitzet pixkanaka pertsonajea. Ez zu aldiz, iaia rodaje egunen oindik bat testuarekin zinen. Zetera testu, esaten doztezu, que poco profesional testuakin. Egunen baten esan doztezu, oraindik testuakin. Erdi brometan, ja igual, azkeneko azten, baino... Bestuarioen repasetan egoten nintzelako. Baina panekin, gero momentu egokian, ondo botatzen zen nula, orduan esaten hon. Al momento exacto, ja ondo iristea, al 100%. Bai, nire ardura adibidezan, fizikoki, pertsonaia nola planteatu. Claro, zu erraldoi bat zinen. Mandibula, ibilkera, psikologikoki ze fase desberdin pasatzen zabezen, eta gero testuekin nik errestasun bastante daukat ikasteko, eta gero gustatzen jatelako aurreko. Osea, claro, hainbeste bider irakurri, ensaiatu ez dakiz ja testua badaukazu bueltan buruan, ez? Baina gero egia da, zetera bidien, kotxe bidaje horretan egunero genkazela, hor zala benetan ikasten nabene momentua, ez? Eta gero ez tozten horrek ziurgabetasunik ematen rodatzerako orduan. Are gehiago, nik hor bai bilatzen nahi nolabait freskotasun bat ere bai. Baina behitu ze desberdin, ez? Adibidez gauza horretan, eta gero pantailan badirudi ur berdinetan ibili garela, ez da? Eta alde batetik bai, klaro, nik uste dut zuzendariak lamaten badabia izan dela ere bai gu tono berdinen jartzia, ez da? Gestualidade aldetik, pelikulan zer kontatu nahi dugun horren aldetik, eta uste dut nik hori eskertu gendula, gero rodajera begira, ez da? Bai, ala da. Gero, oin ja behin pelikula pasatzen da bilela eta gauza honek apur bat urruti gelditzen jatezela, zuk zelan daru ez oin ertetzen dabiz, sari kinielak eta pelikula Madrilen ikusten dala, eta ez dakize festivaletara jungo dala. Zuk ondo eruten dozu apur bat, lehen esan dugun proiekzio berri hori edo igual zinemaren munduan Espainiar estatuan adibidez ezagunago edo gure neurri txikian, baina egite hori zelan daru ezu? Ondo eta ez ondo.
ondo ikustet ze horre izan esaten ez, sari eta aboragine hortan sartezea, nik uste handianekin bat lortu deuna errespetua, ez errespetua Euskal Herrin bakarrik, baizik da, Espaini mailen, nik uste aktore espainiarrak ikusi guenak pelikula hau, nik uste bai zuregan eta bai niregan eta errespetua gutxinez ukiko guela. Ostras, ez, Euskaldun hauek, ostras, handia bezalako pelikula dindue eta errespetua gutxinez hauei. Baina bai ikustetela gero bestela ez errespetu falta baizik eta gero Espaini mundun eta amigismo eta lobby mundu baten hor, ni behintzat ez nago sartuta eta zuk usteet ez da. Eta nik uste, eta nik horri gorroto pixkat badiot, hau da, saritaz ari zarela, errexagoa dela sari bat ematea zuk edo ez, adibidez, zure kasun lan okerrago indun aktore bati sari bat ematea errexagoa da, zuri baino zeatik eta beak lagun gehiago hauzkelako zuk baino. Eta nik amigismo horrek gorroto pixkat hartzen diot horri. Bai, gero egia da ere bai, lehenguen aktore bat, Madrien bizian, Maribel Salasek esaten duzten, era Madrien juntzala ikustera sala batera, eta bere lagun madrildar guztiri esaten dut zidela, etorri ikustera, ez, pelikula hau, eta bera hain harro egon salaz esaten duzten. Beretzat, pelikula hau egin izana, eta loreak bere garaian, eta mama esaten zaben, badala ere bai, Euskaldun aktore eta sortzaile guztiontzat, aurrera pausu bat ere bai, hau danontzako mesede da. Eta ni asko hunkitu nahu ere bai, jente espainiarra ikustei esaten Twitterren eta sare sozialetan, kaleko jentie, esan nahi dut. Maravillosa handia en versión original, por supuesto. Guk inungo propaganda holan espezifikorik barik, eurak gaur egun kontziente ere ez euskera dalako. Baizik eta pelikulak sortzen dien hizkuntza horretan ikusteko gogo hori nik uste dut badabilela gora etortzen ez da. Eta nik ilusio berezi sartzen dut, ze pelikula guri guztetan ikusi berzio originalian eta hizkuntza guztietan, baina uste dut hizkuntza txikietan egindako pelikula bat izan da, are gehiago posten hau ez, eta ados esan dakuekin, ez da gainera, zelako euskerazko pelikula polita indabien, ez, orain da, ze pelikula polita dan, eta gainera euskeraz da. Eta ni orden aldaketa hori uste dut danontzako mesede garri dela. Hala da, ezagitzuk handia nun ikustezun hemendik 2 hilabetetan nun ikustezun handia pelikula. Aztuta, kajoi baten, jendea bueltak gaungoa. Baina ez hemendik 3 hilabetetara, ez hemendik 10 urtetara. Azteko iruditzen eta pelikulan iten dugula berba oso gauza oinarrizko ez, esaten genuen, 19. mende hasiera da, baina jokuen dauzen gaiak gaur egungo berdinak dira, ez? Bakardadea, maitasuna, pasioa, enbidia, ospearen gozea. Orduan ikusten zentzu horretan oso modan egongo dela betirako. Ez bada gizarti superpillo bat aldatzen. Eta gero estetikoki eta antzespen kodigo aldetik nik uste dut oso bizirik mantenduko dela. Komertzialki, ez dakit, suposatzen dut sarien arabera. Oskarretarako bideo hori egiten badau berriro oso zail ikusten dutela, seguru horrek emango zela auspue. Goietarako nominatzen badabie, seguru auspua izango dela. Baitu, Estiu 1993ek zelako bidie egin dagoen, ez? Nik festival politetan egongo balitz eta batez ere herrialde oso desberdinetan ikusiko balitz, Kalkutan egonda. Kalkutan egonda. Habana landoa, hemen dibia esteta, eta Madre Teresa Kalkuta ibili zen kaleetan, handia. Niri kriston grazia egiten duzte eta arrotzen hori da niretzat bide hona. Eta hemendik aurrera zer? Uste duzu eragingo dozkula pelikula honetan parte hartu izanak? Esan nahi dut, lanari dagokionez aurrera begira, uste duzu eskaparate praktiko bat izan dela zentzu horretan? Eskaparatea bada. Euskal Herri mintzat bai. Euskal Herritik kanpo nik ez dut ezer ikusten horizonten, baina bai, Euskal Herri mintzatik ez. Onartu beharra dau, nik uste
dakit antzerkia iteko erreztasun gehiago igual ez, baino ate bat jotzen bali mazu tok-tok, haizu, eneko sagardoi naiz, ostras, eneko sagardoi naiz. Ez, jaetzera, oindela 3 urteko eneko sagardoi, ointza eneko sagardoi. Ez eta gutxinez zer nahi duzu, eta harrera itizue, ez? Ate hori irek itizue. Gero, igual, egongo zara, edo proiektu hortan, edo proiektu hori onartu izangoa, edo ez. Baina bintzat, aurrera pauso hori, eta bintzat, bai, aurrera eseri zer nahi duzu, esateko bai geha, eta Euskal Herri txiki da, eta guk oain bazirkoa, ez, agian asaltzen herritan, eta ni, eta Iker Galartza joaten gara herrira, eta inolako oztoporik ez dugu aurkitzen, ezertaz, zede, esto zen du nahi duzu egin, hemen, bale, erreztasunak emango izkizeu. Oin, joten baldin badie, handoengo bi mutil gazte, horiek igual zailtasun gehiokiko ditue, eta Iker Galartzak bai aurretik rekorri daun geuke, eta ni, pixka ere ezaguna bai naiz. Bai, eta handiak, oindik horrek nik uste. Zentzu horretan bada gure lekua ere bai, eta seguru hau ere iragankorra izango dela, baina momentu hau bada lapur bat privilegio duna, ez da zentzu horretan nik uste dute bai handiagatik, eindako ibilbideagaitik, zentzu horretan egia da, ateak irekita dauzela, ez, eta casting zuzendariek ere, ez, orain badakiten hor zaren, zer egin dozun. Hemendik urte betea zen, zu gehiago nun ikustez Euskal Herri, Euskal Herritik kanpo? Ba, ez dakit. Hemendik urte beteran, nik Obabakoak amaitu dut, eta nik ez dauka proiektu berririk. Ez daukat ezer ere ez. Osa, badaukat, Obabakoaken 2-3 emanaldi, Heriotza Bikoitza Antzeslanan beste 2-3 emanaldi, baina maiatzera arte ez daukat ezer. Maiatzien daukat antzerki obra bat Euskal Herrian. Orduan esango dut Euskal Herrian ikusten naizela. Baina, bueno, oin ere saiatzen abil ere lasai hartzen eta sentipen hori badaukat lan on bat egin duguna. Sentipen ere badaukat handiak magia ez dagoela ingo. Zan nahi dut handia itea gaitik ezkarela lan iten ibiliko etengabe. Baina bai sentitzen naiz gustora, esan da, bueno, aukera hau eukin dut eta sentitzen dut aprobetxa dutela orduan. Gehiago badatoz, ondo. Eta bestela, etxien ikusiko berriro handia eta berriro postuko naiz. Egin dut, eta ez dut nahi gelditu ere hor. Badaukat gogu etapa izteko, apur bat, hori bai. Luze junda ere bai. Ez dakit beste proiektu batzutan, beste erronka batzutan sartzeko, zuzelan hori sentitzen duzu ere bai, ala? Bai, etapa itxi ez da etapa hori gutxi ez den, etapa hori batzutan emateu albo batera utzi nahi dut, zatik esperientzia ez da oso nahi izan. Esperientzia oso nahi izan da, egia da, bai, hemendik 2 urtea, zu eneko sagardoi joaindik handia izango zela, hori euki ziur, naiz eta beste proiektu batzutan, lana egingo duzun, joaindik jendek kalen, handia atzuzea. Eta pixkanaka joango da, zurrunbi hori ere baritzen. Ni, hemendik nik aurretik ere esan nun, eta beti esatet, nik nire buru Euskal Herren ikustet, erabat. Egia da, hemenik kanpo zer politxateatzen baldin bazain, oso gustora hartuko etela, baina ez dut uste nire perfila askoanik Espainian lan egitekoa. Joseba, zuk daukasun arpegi horrekin, egin aldozu lan hori, ez jarri muga hori, ez? Muga hori ikusten nik Espainita zaigea lanik, Espainiar aktore ikaragarri onak eta pila bat daude, ez? Arri bat altxatezu eta 20 daude zure perfileko. Proportzioen, klaro. Zure perfileko 20 aktore daude. Zu baino azento hobea dauketena, ze guk erderaz bakigu, baina betire hor gehatzea azento bat, eozin paper ezin deun nahin, edo nik behintzat, ez enago generalizatzen. Eta beraz horregatik nik Euskal Herrin ikustet, eta bat eroso sentitzen nahi zelako, ni hemen lanen, ni bat Tolosan bizi naiz, eta printzipioz hor dauket nire kanpo basea jartzeko intentzioa hemendik urte askotan. Horrek ez esan nahi, berriro diot, Madrilen, beste nun bai Kuenkan, zozen politxatatzen baldin bazait, arean noala de kabeza. Bueno, hemendik urte batzutara ere ze pasatzen da, nun topatzen garen? Bai, hemendik 2 urtea, hor duzu, ikustezea, han hemen.
Bai, ez dakit nun ikusten naizen, ikasteko gogo ere badeko, orduan igual ikastera joango naiz, edo ez. Gero uste dut hitzak batzutan alperri dira, bizitzak ekartzen dutuz gauzak eta hitz bari gelditzen zara, eta einen biozu edo ez tozu egiten, edo pasatzen da, ez. Nik orain pendiente dauka zure zirkoa ikusti, espero hemendik 10 urtera ikusi izan nahi, 10 urte, espero eta azkarrago izatea. Datorren astiet ikusti, Espero bai, ez jungo geha, Durango aldea jungo geha, segurazki. Hombre, eta ni harro, nire lagunak zirko baten lan egiten dago gaur. Bai. Gaur haitu geha asko itziten handiataz, asko itzin deu iraganaz, hemendik 2 urteta, hemen eseritaz zartaz itzengo deu zutanik, zartaz? Espero dut gauza politetaz iti berba. Eta atzera begiratzera kuben ere, esatik, ze ondo pasaguen duen, ze ondo egon ginen. Ze orain ja badaukat iraiera begiratuta zentzazio hori, baina hemendik urte batzutara horrek jarraitzen badau holan izaten, nik uste dut oraindik arro sentituko garela eta arrazoiak eukingo dugu zela horretarako. Elkartuko, hemen berriro eseri eta biak. Zuk nahi da zunien. Eskerrik asko eneko. Zuri.